itzia, Jolande Dunai, Antxoka Lortza, eta falta dugu edurre eta urruki. Eta aritzu. Iñaki Galdos, idazkaria, gudeko idazkaria, gure idazkaria komunitatean eta bideoz beraz. Bueno, 2026ko lehenengo osoko bilkurari hasiera emango dugu. Otsaileko osoko bilkura da, baina aurtengo lehenengoa, urtarrilekoa idazkaririk gabe geundenez ezin izan dugu aurrera eraman. Beraz hasiera emango dugu, lehenengo puntua da aurreko bilkurei dagozkion akten zirriborroak onartzea hala dagokio. 3 akta dauzkagu onartzeko, batetik abenduaren 12koa, ezoikoa izan zona, eta hemen bigarren kreditu aldaketaren aurka jarritako erreklamazioari emango erantzuna, horren bitartez. Abenduaren 18koa abenduko ohiko osoko bilkura, eta 2025ko abenduaren 19koa ordenantza 2026ko ordenantza fiskalen kontra jarritako erreklamazioari erantzuteko egin duen osoko bilkura. Ez dakit, akta hauen inguruan badagoen zerbait esateko, inor badukan zerbait esateko, ez, orduan onartutzat emango ditugu eta horrela jarrituko dugu. Bigarren puntua, alkatetza dekretuen kontrola. Horren honetan alkatetza dekretuak nolabait bi taletan edo daude sailkatuta, batetik 2025ko urtekoak, abenduaren erdialdetik urtearen bukaerara bitartekoak, eta bestetik 2026 urtarriaren batetik 2026ko otsailaren 20 bitartekoak. Ez dakit badagoen zerbait argitu beharrekoa edo? Bai, bakarra da. 2025ko dekretutan, azken aurrena 280. Udal webgunean garatzea kontratu txiki bat da, 5.000 behibez. Antolakuntza batzordean ere uste fakturetan da komentatu gendula, zalantza sortu zeitera da, ze dekretuan ez de begiratu eskatu duen dokumentua, pixat motiboa edo zeintzan, ze baldin bazan, garapen zehatz bat, odako zehose, eta hori, kontratu txikia, baina muga artekoa danez, 15.000koa, jakin nahiko genduke, pixat zer lan edo zer justifikatzen duen kontratazioa. Horten egin gendunean, komunikazio enpresarekin egindako kontratuak 3 kontratu desberdin dira, 3 enpresa desberdinei esleitutakoak, 3 kontzeptu desberdinetan. Eta kontzeptutako bat da, webgunearen kontrola, bertan ateratzen diren gaiak, eta hori ateratzen diren berrien, eta horien garapena, eta hori daukien kontrola, eta horien zera matea. Eta hori daukien zati hori. Komunikazioko akaletako bat, webguneari lotutako. Webgunean agertzen diren berri Igual ez dut ondu lehetu. Zer da, webgunearen garapena ala albiste sorrera? Albistena, webgunean eramaten dien albistenen kudeaketa. Osa, nola zintzilikatzen dira? Eta webgunearen baita ere garbiketa eta euskarataren kontrola eramatea. Egin nahi da? Urtean zehar egindako lana da. Eta faktura ordeinu da 2025ko abenduan osoko. 2025ko urteari dagokion faktura zatia da, webgunearen atalari dagokion. Bale, Ezkebara alkatearen komunikazioa, alkateatzari dagokiona, beste da webgunearena, eta hirugarrena da aldizkariaren argitaratzea. 3 enpresa desberdinek daukate atal bakoitzari dagokion kontrola. Horrela dago egin da.
Hirugarren puntua. Onartzea, hala badagokio, herribideen erabilera eta horietako trafikoa, zirkulazioa eta segurtasuna arautzen duen udal ordenantza. Udal ordenantza berria da, helburua herriko mugikortasuna eta segurtasuna hobetzea litzake, eta hau pasatu genuen 2026ko urtarrilaren 9an egindako antolakuntza batzordetik. Aldez aurretik ere landu genuen beste hori batzorde batzuetan ere bai, eta azken honetan irizpena emantzen zaio. Punturik nabarmenenak izango lirateke orain arte bezala, berriz ere oinezkoen gunea izendatzea erdigunea. Erdigunearen inguruko kontrola kamera bidez egingo da, bertako sarrera eta irteera kamera bidez kontrolatuko dira, sindikalean eta iparkalean kokatuta dauden kameren bitartez. Erdigunera sartzeko ordutegia goizeko 8:00 eguerdiko 12:00 bitarteko izango da, eta ordu erdiko iraupenez sekuran izango da ibilgailu bat errigunean, baldin eta salbuespenak markatzen dituzten horietako ibilgailu bat eskatu da. Eta, sartzen dira arauak, ez ditzuk izango dira zehapenak, puntu desberdinak kontuan hartzen dira, eta gaur izango ditzake osoko bilkura honek oniritzia ematea ordenantza hori. Ez dakit badago zerbait esateko. Guk ekarpen bat. Azkenekoz batzordean ere aipatu dugu, eta posizioa berdine mantenduko dugu. Gure tesia ganean sartzeko, baina hemen argi gera badi, zan ondo ikusten dut ordenantza bera aitea, horren garapena, gaurkotzea, kamarak erabilera baldin badia baita ere horien erabilera erutzea, tipifikatzea isunak, orain arte tipifikatuak ez zeudenak, eta baliabideak ematea udaltzaingoari, zein ardura dunei kudeak eta alik eta txukunen egiteko. Kontua zan, guk aldetu ondula batetikan, hiru aldiz komentatu dugula pixkatu udaltzaingoaren kudeak eta pixkat nola egitezan, ze arazo egon dian eta bar. Hori, parte bat zala, nola kudeatuko zuten haiek, baina baita ere, ardura dunok hau da, gaur egun ordenantza bat badago indarrean, eta batzordean bertan baipatu zen, ez da betetzen eta ez zitzaigun azalpenik eman, horrela da, orduan oaina usartuko da eta hori ondo ikusten dugu. Baina, posizio honek, gure ustez, ekartzen duna da, austeritzea, zeuei erakutsiz ez gaudela arauaren kontra, baina ez degula begionez ikusten, batzordean aipatu geritu noiek, erantzun gabe geratu diala hemen nahi gainean. Orduan hori, austeritu ingo berala, baina elitzai dukela gustatuko austeritzea baizik eta bestea bere zaraba ez zegoenako begionez ikusten dugunako. Orduan hori. Eta katsiki bat dago irizpenean jartzen dula esazioan egindako bosketaren ondorio, zehatzen du austeritu egin zen, orain baik. Bai. Alekoa bosketara pasako gara zuzena dagoa. Ordenantzaren aldeko bostak. 7. Ordenantzaren kontrako bostak. Abstentzioa. Edurrek ere bai. 6. Laugarren puntua. Onartzea. Hala badagokio 2026ko aurrekontuari egindako alegazioa. 2026ko aurrekontuak egin onartu genituen aurreneko osoko bilkuran eta agenda aurrera jarri genituenean eta alegazioetako epearen barruan alegazio bat aurkeztu da, aurrekontuei alegazio bat aurkeztu zaie. Eskatu ditugu legezko azalpenak, foru aldundiari ere bai, egintzen txosten bat, horren aurrean zarekin barren edo zerrez, eta antolakuntza batzordean ere pasaginu, eta orduan antolakuntza batzordean hau batez egindako alegazioa partzialki onartzea erabaki genuen. Zergatik, Euskal Herrian dagoen lurzoruaren legearen arabera, lurzoruari lotutako partidak edo berezitea jomako luketen aurrekontuak, guk hori ez daukagu. Baina egia dena da, lurzoruarekin harremana daukaten partida batzuk badozpagula gure aurrekontuan sartuta.
Egia da, lege horrek markatzen dituen bat eta bi kapitulei dagokien ehuneko 10 ez direla iristen, baina batzordean hitz egin nazan eta lau urteko epea markatzen duenez legeak konpromiso hori betean izateko, konpromiso hori hartzen duela, eta datorren urtetik aurrera aurrekontuetan lurzoraren legeak markatzen duen moduan berezituta egin ditugula atal horri dagozkion sarrerak egitea. Konpromiso hori hartzen duela, eta beraz, hori aurreikusita eta konpromiso hauekin gaur partzialki onartuko dugula erreklamazio hori, eta reklamazio hori partzialki onartzea aukeratuko bagenu, onartuko bagenu, aurrekontuak behin betikoz onartutzat emango dituztela. Ez dakit beste zerbait dagoen argitzeko? Nik gauzetxoa. Bai. Kasu honetan batzordeko posizio berdinakin alde bozkatuko dugu, baina antzeko sentsazio bat eduki dugu dokumentazioa dagokionean. Badakigu baleko egoera zein den, idazkaritzan eta kontu hartzailetzan, baina hori komentatu dugu txostenarena, hemen mezu hautzalako, eta hori komentatu dugu txostenarena batzordean. Kontua da, uste gendula edo horrela geratu bidean dugula, aiatuko bideala plenora txosten batekin. Ez nator hori exigitzera, baizik eta iritzi zaitela, eta badakit normal hitza ez dala egokiena, baina bakoitzari edo talde bakoitzari zer iritzen zaion normal dela hemen. Nire uste normala izango zen, zer horrek alkate bezala esatea aizu bilen, ditu. Ez digu eman, txosten bat aizu bilen, aizu ez digu denborarik eman, edo horrela gaude teknikoki, jakin dezazuen txosten gabe jugo behar da. Nire erantzuna bakizu zein izango zen. Bai, arazorik gabe, eskerrik asko, itzengo da gabinekin, bai, hau da, baina zaupen hau da, jazta. Kontua da, nire kezkarako jarso egunean deialdiak, behitun dokumentazioa, eta berriro behitun nun, zola, erreklamazioa, eta Victoria txostena edo bere ekarpena. Orduan, jetxin nintzen idazkaritzara, eta han aldetu nun abertzen, orduan, gure borondatea berriro ere aurreko ordenatzen zela. Berdina da, hemen kasu honetan alde boskatuko dugula, baina horrelakotan uste dut, batu beharko gendula gehiago eta izaten den parte informal hori gurekiko komentatzea, dano batera juteko, eozein arazo balego ere, hau da, nahiz eta berez ez den ezer txarra gertatu behar, gure babes juridikoa bermatu behar dugulako eta ez dugulako astu behar teknikarien iritzekin, baina erabakiak guk hartu behar ditugula, guk berresten ditugu eta guk boskatzen ditugu adun. Nik eskertuko nuke, holakotan, badakit agintaldi osoan hori eskatzen dugu da, baina kasu honetan iritzezataren abarmenago kontu juridikoa da ginean. Orduan, eskertuko nuke hurrengotan modu informal baten baldin badere, bintzat jakin eraztean, nik ere nire taldeko kidei adirazteko eta hemen jakin dezagun zeitea bazen. Bosketara pasako gara. Orduan, aurkeztutako alegazioa partzialki onartu eta aurrekontuak behin betikoz onartzearen alde, hau batez, ditu onartu. Bosgarren puntua. Onartzea badagokio emakume eta gizonen arteko berdintasunerako lehenengo barne plana. Hau, gizarte zerbitzu eta berdintasuneko batzorretik pasatu zen lehenengo barne plana. Abilion enpresak kudeatu du honen egitea, eta planarekin adostasuna izan duzan batzordean, 2006-2009 urtetako iraupena izango du. Batzorretik pasazanean, aldaketetxo batzuk egin batzea eta horiek jasota gelditu dira, eta orduan batzordean erabakizan, osoko bilkuran ekarri eta hemen hori iritzia ematea. Ez dakit inot badukan ez da esateko janari ditu. Beraz, bosketara pasako gara, eta emakume eta gizonen arteko berdintasunerako lehenengo barne planaren aldeko bostak, hau bat ez onartu. Eta hurrengo puntua, onartzea dagokio laneko sexu jazarpen eta sexuan oinarritutako jazarpenari aurre egiteko protokoloa barne planarekin batera landu da, hauek gizarte zerbitzu eta berdintasuneko batzorretik pasa genuen,
dagoeneko martxan dago barne plan hau, eta Karakak eraman du, edo darama, aholkularitza konfidentziala eratuta ere badago, udalaren barruan, eta espero dugu ondo batean usta. Baina, hemenik pasatu behar dugu, eta horren itzeman behar dugu. Orduan, ez dakit badago zerbait esateko, orduan, laneko sexu jazarpen eta sexuan oinarritutako jazarpenari aurre egiteko protokoloaren aldeko bozkak, hau bat. Zazpigarren puntua, onartzea hala badagokio martxoaren 8ko adierazpen instituzionala. Hau ere, batzorretuta zaren nuen, gizarte zerbitzu eta berdintasuneko batzorretu. Han haurak izan batzitzaio, honi itzen batzitzaio, baina, ondo irutzen handi mazizue, irakurri egingo dut adierazpena eta gero boskatu dugu. Martxoak 8 emakumeen nazioarteko eguna. Martxoaren 8an emakumeen nazioarteko egunean, Debako udalak emakumeen eskubideen aldeko aldarria egin nahi dut. Gaur egun, emakumeek bizi dituzten diskriminazio eta indarkeria egoerek agerian uzten dute berdintasuna oraindik ere errealitatetik urrun dagoela. Eta arazo estruktural baten emaitza dela. Eta ondorioz, erantzun kolektiboa eskatzen duena. Debako udalak urteak daramatza emakumeen eta gizonen berdintasuna sustatzeko ekimenak martxan jartzen. Indarkeria matxistaren prebentzioa lantzeaz gain, emakumeen eta neskeen ahalduntzea bultzatzen duten politika garatuz. Ildo horretan, udal honek konpromiso hartzen du emakume eta neskeen ahalduntzera bideratutako ekintzak antolatzen jarraitzeko. Indarkeria matxistaren prebentziorako sentsibilizazio kanpaina garatzeko. Eta haur eta gazteei zuzendutako hezkidetza saioak sustatzeko. Berdintasunean eta tratu honetan oinarritutako balioak txikitatik barnera ditzaten. Era berean, udalangileentzako prestakuntza saioak eskaintzen jarraituko du. Genero ikuspegia udalaren jarduera guztietan txertatzeko. Eta emakumeen aurkako indarkeria egoeren aurrean, erantzun egokia eta koordinatua bermatzeko. Berdintasunaren aldeko borrokak, berdintasunaren aldeko politika publiko sendoak eta jendarte osoaren inplikazioa eskatzen ditu. Bizikaren herria espazio libre, aske eta berdinzalea izan dadin. Feminismoak urte guzti hauetan egindako lanari esker, emakumeen eskubideak agenda publikoan kokatu dira. Eta berdintasunaren aldeko urrats garrantzitsuak eman dira, nahiz eta oraindik ere erronka handiak ditugun aurretik. Martxoaren 8a aldarrikapenerako, hausnarketarako eta berdintasunarekiko konpromisoa berresteko eguna da. Hori dela eta, Debako udalak bere ekintza eta politikekin jendartearen inplikazioa eta berdintasunaren aldeko jarrera kolektiboa sustatzen jarraituko du. Emakumeen eskubideak erdigunean jarriz eta inoratzean utziko ez duen jendartea eraikitzeko lanean. Martxoaren 8a emakumeen nazioarteko eguna ekintzarako eguna da. Eta beraz, Debako udalak herritar guztiok gonbidatzen zaituzte antolatu duen programan parte hartzera. Baita herrian egingo diren aldarrikapenekin bat egitera ere. Hau da, adierazpena eta orduan adierazpenaren aldeko bostak. Hau bat, ez onartu dituko da. Programa bat dago garatuta martxoaren 8aren inguruan, martxoako egun desberdinetan garatuko dana, eta martxoaren bukaren arte jarraipen izango dana, baina gobidatu zaituzten guztiok, martxoaren 8an igandean guardiko bagietan, plaza herrian ikugo dan elkarretaratza. Eta azken puntua, eskari eta galdera. Ez dakit badakon zerbait esateko. Besterik ez badago, bukaera emango diogu gaurko osoko bilkurari, eta datorren hilekoa martxoaren 26a,